Bueno, kaixo Juanan. Gorputz hezkuntzako irakaslea zea eta ikateko arduraduna urte asko Antzarze Jamako Gaitxuri eskolan, eta bueno, zurekin galdera batzuk egin nahi dizkizut, bea laguntza diezun irakasleak izango diren ikasle horiei, eta zure esperientzietik bea laguntza diguzun pixka bat. Oso gustora, Aina, nola ez? Hoixo, baietz. Bueno, lehenengo galdera izango litzateke, nola esango zenuke aldatu dela hezkuntza mundua ikatekin azken urte hauetan, zegaman? Hezkuntzako mundua izugarri aldatu da. Pentsazazo, ni honea bain dela 24 urte etorri nintzenean, momentu hartan, geneuzkan ordenagailuak zian Beasaingo institutotik bigarren eskukoak eta gure gana iritsi ziren ordenagailu batzuk. Gogoratzen dut, sistema eragilea kargatzeko lehenengo CD batzuk sartu behar zirela, eta gero sartzen ziren programa diferenteak. Poliki-poliki, gure eskolara iritsi zan ordenagailu bat, ja sistema eragilea kargatu beharrik etzeukana. Eta bera bakarrik kargatzen zen, hori guretzako izan zen, kriston aurrerapena. Eta ja, programa diferenteak ez ziren kargatu behar zen, berak ja nahiko memoria zeukan, eta antxe hasten ginen ja lanean. Gogoratzen dut ordenagailu bakarra izan zela. Gero ja, poliki-poliki, Eusko Jaurlaritza bialdu zituen ordenagailu gehiago, eta ez dakit ze urtetan, orduan ja, benetan serio hartu zen asuntoa, eta hezkuntza sailetik sortu zen premia izena zon egitasmo bat, edo. Orduan, hor ja izugarrizko ikastetxetan, izugarrizko aldaketak egon ziren, baita ere eraikuntzak, obra asko egin ziren, eta orduan hori bai urratsa handi bat izan da. Alde batetik aukera izan gendun zerbitzari bat eukitzeko, zerbitzariaren bitartez ordenagailu guztiak konektatuta zeuden, gauza gordetzeko, internetera juteko, naiz eta momentu hartan hasera-haseran, kaso hontan zegaman interneta oso astuna talentoa zan, baina guretzako hori aurrerapen handi bat izan zen. Ondoren gero beste urratsa handi bat eman zen, eta urratsa handia izan zen Eskola 2.0ko egitasmo horrekin, orduan ikasleentzako mini portatilak edo iritsi ziren, normalean 5. maila, 6. mailarako ziren, eta ja aukera izan zuten ikasle bakoitzak bere ordenagailuan lana egiteko, eta abar. Gero, aurrerapen handi bat, Eskola 2.0ekin batea, baita ere etorri ziren arbel digitalak ere, guretzako aurrerapen handia izan da. Gero, niretzako nik ez dakit eskola guztiak horrela daukaten, baina guk eskolako dominioa erosi genduen. Aitzuri, eskola.eus dominioa, eta horrek ja komunikazio aldetik asko erraztu zigun gauzak. Zan nahi dut, irakasle bakoitzak bere posta elektronikoa du, eskolak eman da, orduan bai gurasokin komunikatzeko, eta bai zenbait momentutan baita ere ikasleekin komunikatzeko, aurrerapen handia izan da. Gero korreoak berak ematen zigun, Gmailetik aparte, driven lan egiteko aukera, eta hori ikasleak ere poliki-poliki trebatu ditugu driven lan egitea, lana partekatzea, eta abar. Pixka bat, gurbilduz poliki-poliki gaurko egunera, aurrerapen handia baita ere izan da irakasleontzako Moodlea, web orrialdea Eusko Jaurlaritzak eman zigun aukera web orrialde bat sortzeko, beraiek emandako plataforma batean, eta web orrialdearekin batera baita ere Moodlea. Eta hori irakasleontzako aurrerapen handia izan da, zuak izu Ainoa, gauza asko zintzilikatzen ditugula Moodlean, unitate didaktikoak direla, baita ere ikastaroak ikasleentzako. Gure disko durua bezala. Hori da, gure disko durua. Hor daude gauza guztiak gordeta, ez? Eta gero ja azkena, izan da eskola osoan wifi sistema jarri digute,
Horrek aukera ematen du ja kablerik gabe nolabait ja zerbitzariarekin konektatzeko edo internetera lanzatzeko, horrek suposatzen duen, pixka bat esango nuke mundu askoz ere gehiago zabaldu dela. Zer gehiago? Karo, hori esker, ordenagailu gehiago etorri dira baita ere, eta gaur egun, hainbat arlotan, aukera daukago testu liburu digitala ere izateko. Pentsa ze aurrerapena, hasieratik, 25 urtetan izugarrizko aldaketak. Lehen hasiera batean, nik laburtuko nuke, esanez, hasiera batean, eskolek baliabideek eskatzen genituen, kaso honetan departamentuari, baina orain departamentuak jarri ditu baliabide guztiak gure esku, eta bueno, igual irakasleok eman behar dugu pauso hori, baliabide horiei etekin ateratzeko. Eta ni badakit proiektu desberdinetan ibilizarela, Juanan, orain ere robotikarekin zabiltza, kontatuko dizkiguzu pixkat, presentzuk izan diren proiektu hori, 25 urte hauetan. Beira, proiektuak nik azpimarratuko nituzke, ikasleekin egindako proiektuak bi azpimarratuko nituzke. Bat, departamentuak eskaintzen zuen, usteet, Gipuzkoan zehar izena zeukala, orduan, egiten genduna da, bi ikastetxe elkartu egiten ginen. Orduan, gogoratzen dut, Zegama elkartu zala uste dut Asteazurekin, eta orduan, egiten gendu bideokonferentziak antzekoak. Geratzen ginen ordu batean, eta Zegamako ikaslek euren herria aurkezten zuten, eta aldiz, kaso hontan, Asteazukok, euren herria aurkezten ziguten guri. Eta politia zan, ze impactatea zan, ze ikustea, beste ikastetxe bateko, bisualki ikustea nun zeuden pertsona haiek, impactantea zan eta politia zan. Eta bide batez, iten duna da, bideokonferentziaren bitartez, nolabait, pixka bat, elkar ezagutu, eta gero proiektua amaitzen zen, beraiek, honea etorriz, fizikoki Zegamara, eta gu, Asteazura. Eta zenbagarren mailan egiten zen hori, Juan? Hori egiten zen, nik uste, 3. da 4. mailan egiten zala, bai. Antzeko zerbait egin genduen, badakizu Zegama dagoela hermanatuta edo, amaituta edo, San Sadurni da Anoiakin. Orduan, baita ere, egin genduen antzeko zerbait, baina hau bideo bat sortu genduen, Zegamako eskolak bideo bat sortu zon herria erakusteko, eta nolakoak ginen, eskola, herria eta hainbat leku, eta San Sadurniko gauza bera egin zuten. Eta gero ja, Intzenduen partekatu bideoa. Ez ginen iritsi gu San Sadurnira jun da hango konera torri, baina, bueno, bideoaren partekatuta. Baina hori izan momentuan, ez? Momentuan izan. Hori izan zen, guk sortu gendun CD digital bat, eta CD hori, bialdu gendun San Sadurnira, eta beraien CD-are gu jaso gendun. Eta hori behin dela zenbat urte, zaitik horrein itzenten dugu eta iruditzen zaigu oso normala hori dana, baina momentu hartan izango zen. Pentsa, kalkulatzen da Rosamari lanean zegoen, oraindik, igual izango dira 10 urte hori. 10 urte. 10 urte edo gehiago. Edo gehiago, igual. Eta umeak egon guztien zoratzen. Umeak zoratzen, egun batean gehitzen ginen, ez dakit, azteko, igual, aste hartetan, esate bateako, ordu batean, eta konetatzen genuen, da, ikusi egiten zen. Noski, abiadura eta orain baino motelagoa zen, baina, bueno, inpatantea politia zen. Eta gaur egun egiten duguna da umekin robotika, badakizu. Oain hasiztea egiten. Oso gustora daude, badakit. STEAM izena don, proiektu global baten barrun dago, eta STEAMeko, helburuetariko bat, importantena da, pixka bat emakumearen figura teknologia munduan gehiago sartzea, integratzea. Zergatik hori, badirudi badatorela aro digital handi bat, aro digital handia datorrela mundu mailan, eta orduan prest egon behar gara hortarako, eta gu pentsatu dugu pixka bat aurrak poliki trebatzea, robotika mundu hontan, zeren, baita ere enpresario robotika izango zen STEAM horren barruko zerbait. STEAM uste esan nahi dula
Science, Engineering, Technologies, Arts and Maths. Hori da. Ez, arlo desberdin horietan. Arlo horiek oso zabala da, mundu hori oso zabala da, orduan guk teknologiaren arloari helduta robotika landuko dugu. Eta pixka bat, gaur egun ere asko entzuten da, bada industria mailan eta gu herri, gure ingurua, gure goierri oso industriagune potentea da, eta entzuten dira, lantegietan da, falta direla perfil espezifiko horiek lanerako, lan mota horietarako. Eta bereziki emakumeak, ez? Baita esaten zen. Pixka bat hortik lotuta. Eta umeak daude oso gustora, ez da? Bai, oso gustora. Ikuste juzu egiten ditugu gure proiektuak, gero aurkezten diegu beste ire, eta neune ere oso gustora nago. Eta baldaukazu aipamen berezirik aurrezkuntzan? Teknologia berriekin, osazego mandatuko zenek irakasle horiei, ze behar ikusten dituzu? Aurrezkuntzan, gogoratzen dut, hainbat programa atera zituzten, garai batean, batez ere bereziki zeden, eta lantzen ziren ipuinak eta horrelako gauzak. Egia esan, oso urte gutxitan eman eta aurrezkuntzan eta ez zait tokatu ere egitea. Baina ikusi dut azkeneko egun urte hauetan eta bereziki aurten aurrerapen handi bat. Beira, kontutan hartuta, aurrezkuntzako aurrak izugarrizko arazoa dituztela xagua menderatzeko, segun lehenengo bigarren mailan hasten garen informatika klasetan, gehien bat lantzen duguna da xaguaren erabilera. Baina, iritsi dira telebista arbel antzeko batzuk taktila dienak. Eta ikusten ditut, eskola aurreko aurrak, atzamarren bitartez, euren margotzen, bilaketak, eta orduan horrek asko erraztu du. Arbel digital antzekoak dira, eta ikusteetena da, proiektatzen dutela irakasleek edo, proiektatzen die zerbait arbelen, eta beraiek atzamarrakin moitzen dut. Eta orduan asko errazten du horrek. Eta asko irutzezat horrek asko lagunduki dira. Etorkizunea. Gero, CD-ak eta hori ja, desagertu dira badakizu, oain dana, interneten dago, YouTubeen, hori da. Eta atzamarrakin ibiltzeko aukera daukate, eta horrek asko errazten die, nire ustetan, Eta beste galderatxo bat, Janan, ze behar ikusten dituzu irakasleen formakuntzan, ikaten inguruan? Irakasleak izango diren hauei, ze esango zeniak ezati danotak egu erabiltzen Facebooka, Whatsappa, YouTube, baina baliagarriak diren baliabide horiek edo tresneria edo zer esango zeniak ikasteko edo gradua amaitzen dutenean zein behar dut, gauza baten dezakezuna da, ikaten inguruan gauza hauek ikasi. Beira, irakasleok tradizionalki eskola batek horrela funtzionatu du. Eskola guztietan dago ikateko arduradun bat. Ikateko arduradunaren egin beharra dira ikateak dinamizatzea barkatu. Orduan, tradizionalki egin duguna da, ikateko arduradun guztik, elkartu gara berritzegunean, eta berritzegunean jasotzen gendun formakuntza, benetan formakuntza potenteak ziren, igual 15 behin, eta gero guk ikasitako hori eskolan zabaldu egiten genuen. Gaur egun, igual baliabideak, ez dakit egongo diren, ez diren egongo, gaur egun sistema aldatu egita. Gaur egun, nolabait, berritzegunek eta ikateko arduradunak egiten dutena nire ustez, pixka bat txispa piztu. Txispa piztu eta irakasleengan jakin mina sortu. Eta gero irakaslea bera da, sakondu behar duena eta ikasketa egiten sakondu eta ikasi behar duena, bere kabuz. Pixka bat autodidakta, Zer jakin beharko genduke? Begiratu. Irakasle berri batek, kasu honetan, gradua bukatuko duten hauek, ikastetxe batean joten direnean, zer teknologia aurkituko dute? Aurkituko dituzte ordenagailu batzuk, saren daudenak. Orduan, jakin beharko dute, sare hortan ibiltzen. Gelara sartzen direnean, aurkituko dute arbel digital bat.
Belaz, horren erabilera ere ikasi beharko dute. Horrek ez du esan nahi arbel konbentzionalik ez dagoenik, baina arbel digitala gela guztietan aurkituko dute. Gero, kaso askotan, ikasle bakoitzak ere bere ordenagailua izango du, Chromebooka dela, mini portatila dela, horrekin ere ikasi beharko du. Eta, gero, hainbat kasutan, lanak igual eskatuko ditu drive baten. Jakin beharko du driveen partekatzen, zuzentzen, asko erabiltzen den gauza bat eta dominioak, Gmailbeak ematen duena da Classroom-na. Hau da, gela digitalak, hor ere, pixkat trebatu beharko da. Eta gero, bakoitzak, bere interesaren arabera, sakondu nahi duen hori. Eta bain Classroom-a aipatzen dutula, azkenen Classroom da, Classroom Learning Environment, kle bat izango zen, baina baita horrekin lotuta dago ple. Zu baldaukazu ple dela Personal Learning Environment. Da gomendatuko zenuke hori ukitzea. Oso importantea da, bai. Ni zinbalu daukat, txateatik, ni zinbalu daukat, eta nahi zinbaluk asko balio dit. Hor dare, nire helbide zuzenak zuzenki juteko. Eta baita ere, lehenengo eta bigarren mailako gelakokin, juten aizenen informatikea gelatara, hoiei ere zinbalua sortuta dauket. Claro, oso erresa da, kaso hontan, bisualki, marrazki baten gainean klikatu eta helbide hortara jutea. Beste eran, helbidea idatzi behar dezu, bilatzailean, eta noski, oraindik ume hauek, letra bat aldatu, beste aldatu, eta helbide egokira etzea iristen. Orduan, ple bat oso importantea da. Ple bat oso importantea da. Lehen abaztuzen esatea, baita ere, aukera aukiko do, ikasle berri bat juten daren, Moodle-a. Badakit, unibertsitatean zaudeten guztiok, Moodle-en bitartez lan asko aurkezte dituzula. Baina eskoletara etortzen zaretenean, zuek izango zarete Moodle-eko kudeatzaileak. Eta zuek sortu beharko dituzue ikastaro horiek, non zuek ere lana jasoko dezue, eta kudeatuko dituzuen lan horiek. Oso ondo, Juana, eta azkena da, ez ze gomendatuko zenieke, ze aholku emango zenieke ikaslak izan behar diren horiei. Aholkuren bat, bain beste urte eta gero lanean edo zerbait. Aholkua, begiratu. Nik urte asko amazki lanen. Eta nik uste eta aholkurik importantena dela, aukeratu dutela nire ustetan, noski. Mundun dagoenen lanbiderik hoberena. Niretzako urte asko amazki lanean, baina oraindik ere, basilutatik pasatu. Eta ikasle batek eta beste, Joanan, hori supergratifikantea da. Ume batek emango dizun maitasuna, da gratifikantea. Era berean, egoten dira momentu txarrak, edozein lanbidean bezala, baino benetan ez zate da mutuko. Bueno, mila esker, Juanan, eskerrik asko zure denboragatik, eta mila esker. Gero arte. Agur.